Kuksmarko hori bazen duan. Pelotako justu izarte zuen da, nik eskutatik zobizetan joan... Bai, eskutatik asko zorri duzu. Kapo hori, pelotik txaten zartzen, da zartzen pasan utz. Bai, jode, da, hone, kitxino, jode, bueno, oi, nik debutu horretik, atanotan zen kontra jotu joan txikito gira eta finala, joatzen joan honan txik. Eskutzik. Eskutzik, da zelako letxin motetxan, jotan joan baten da, berrikin behar kontra eta ingo, da zelako pelotazuek. Da, oin, monopolez, ona joaten joarik. Bai, kotxoiaz. Onan... Bai, zuek zeusen ikeniko zen duen. Asko ez, baina apurruma bai. Tako batzuk edo zeusen. Nik finale joaten, zabaldu ez daien, tira bi. Eta bintxe beste apurtxo bat, onantxe joatu zen betiko, Eta eskuetako minea zautu zinenean, ze sistema erabiltzen zen duen konpontzeko? Ze sistema, beratu barsakik emon, da frontola. Artu pelota trapotxo, ono dugu joan. Ono pelota handi bat, trapuzko, esku egiten. Da, nik beste batzuko bai. Da bestela, beste esabez, ez pomadarik, ez guztinik, Zeo zen motetan meditxu, hemen honi nago baltz bantate zoan da, orduen, masaji mondo, bueno. baina, zeu, osaka. Orduen nun joa masajizak, hemen joa zen, hemen nino ez. Bestela, gorputzian masakerik eta sekulu zen. Artu bez, osake. Nola, joten nuako masaji hartzen bizora. Eta nun baiteko mine ukitu zen duenean? Ez da nahi jen minik. Horren ezkontan minik duzen.